un carnet del Atleti, una cara de culo de vaso, un colegio de pago, un compás, una mesa camilla. Yo me hubiera conformado con enseñar literatura en un instituto. Está bien que haya una chica, coño. Sí, en la mesa. Además me he puesto de rosa para que se me vea. Gainera, roxaz jantzi naiz ikusteko. Bai. Bueno, duela urte bete egon ginen maiontan eurazkin filma aurkezten. Bueno, pues arratsaldeon eta ongi etorri aurtengo Donostiako zinemaldiko prentsaurreko berrira. Gaurko prentsaurrekoan Sintiéndolo mucho filma izango dugu. Buenos días a todos y a todas. Hoy presentamos la película Sintiéndolo mucho y para presentarla tenemos aquí... Eta aurkezteko hemen dugu taldearen zati handi bat. Patricia de Muns daukagu reposadoko ekoizlea, Leiva, soinu bandaren egilea, Fernando Leonderanoa zuzendaria eta gidoilaria, eta, bueno, interpretea ere bai, antzezpenlea ere bai, Joaquin Sabina, protagonista, dokumentalaren protagonista, musikaria, eta musikagilea, Zerbirretx, ekoizle exekutiboa, Plenikontent Iberiakoa, eta Latin Iberiakoa ere bai, eta Francisco Cordero, BTFM mediaren sortzailea. Prentxarreko hasi nahi nuen, eta oraintxe emango dizuet hitza. Esaldi bat hartuko dute, filmeko esaldi bat Joaquinek esaten du, film on bat hasten dela protagonista espetxetik ateratzen dela gatazka batekin. Eta beste esaldi bat ere esaten du filman. Berari maitasun abestia baino gehiago gustatzen zaizkiola maitasunik ezaren abestiak, bai, egia da. Eta ni ikusten ari nintzenean, pentsatzen gustatzen zaio gatazka, maitasunik eza, baina azkenean maitasun film bat da, zugana. Nola izan zen prozesori? Hau da, dokumentala bueno, ez da gatazka eta maitasunik ezak gustatzen zaidala, baina gatazkarik eta maitasunik gaberi ezin da bestirik egin. Niri etxeko bizitza gustatzen zait, baina ez zait okurritzen ezer idazteko. Ez, bueno, nik uste du filman, bai, arrazoia duela, maitasun asko dago, eta gatazka desente maitasunik eza ez. 13 urte hauetan joan gara pasatzen hainbateko eretatik, batzuk divertigarriak, beste batzuk komplikatuagoak, eta bai, gatazkak baldin bazeuden, bueno, esaten nion nik Joaquinik, gatazka oro da ona dokumentalarentzat. Beraz, bai, bi gauzak manejatu behar genituen, baina bai, gatazkari gabe ez dago ezer, gutxi kontatzeko dena dela niri gustatuko litzaidake, atsegin eta kursi bat esatea, denoi gomendatzea, dena delakoak egiten dituzuen lanak ez dagoela lagunekin gauza bat egitea, baina gauza hoberik, hau da Fernando adibidez, Leiva, Patri, atsegina da lagunekin lan egitea. Eta uste dut, hau dela dokumentalaren parte egokia, hau da jendearekin egotea, maite duzu jendearekin egotea. Arratsaldeon. Joaquin, galdetu nahi nizuke, kaixo, nola daramazu zure buruaren ikusle izatea? Gainera nire karikaturak esaten duena, baina pudorosoagoa naiz. Eta dokumentalarekin, beste zerekin baina gehiagorekin nire maaztea, etzaile bat ere gustatzen piropoak botatzea, izgoxoak botatzea batez ere niri, esan zidan Fernandok arima atera zidala, eta niri irutu zitzaidan hori iraingarria zela, zen niri lotxa ematen dut ipurdia erakustea, ze are okerrago, barkatu. Eta Fernandori galdetu nahi diot, ea Joaquinek eman dizun guztiaren ondoren ez altzaizu monoa gelditu, edo Estokolmoko sindromerik gelditu barruan. Hemendikan aurrera esan nahi duzu, nola jarraitzen duen honek, ezakit, idearik ez daukat. Baina atzo Donostiaran gentozela 3 jende gehiagorekin furgoneta batean, eta egia da.
nik gogo izugarriak nituen hori grabatzeko ikusten nuen Joakin aurrean liburu bat irakurtzen eta gogorak hartzen zidan lehen filmatzea pelikulan dagoena. Fotograma berbera nuen. Orduan Benjamin Pradorekin joan eztabaidatzen eta gustatuko litzaidaken kamera bat edukitzea grabatzeko. Beraz, bulkadari hor dago, baina badakigu elkarri ikusten jarretuko dugula. Gero egia da bidaia luze bada 13 urtekoa eta uste dut duela 3 urte material asko genuela oso onanik urte hauetan beti iruditu zait hor kofre txiki bat nituela gauza grabatu oso onakin. Dokumentalean agertzen da, Mexikon grabatu genuenean, eta duela 2-3 urte pentsatu genuen jadanik bazela momentua filmatze gehigarri batzuk egiteko isteko, eta hor gaude. Beretzat oso zaila zan, ze El Buen Patronen ondoren, bai, horrela da bai. Hemen. Bueno, lehenik eta bien saiatuko naiz, atzo Leibak ikusi nindun, hobetuz da pixkanaka, baina saiatuko naiz esaten. Eta paradogikoki prentsaurreko batean, musikarien prentsaurreko batean ahotsa galtzea. Baina moderatzaileak esan duen arabera, maitesunik eza, lagun asko dira, pertsona asko ezagutzen ditut, asko lagundu diezuna zuen abestien betartez bihontzeko da galdera zein puntutaraino zarete, konturatzen zarete pixu horretaz ama horretaz, hau da zuek artista salbatzaileak zaretela zentzuren batean, harimak eta bihotzak salbatzen dituzuela eta irutzen zait oso gauza polita dela eta gero, favore gisa emango didazue konponbideren bat zingebra probatu dut. Ahotsa, zertarako ahotsa? Nik ekiko banu nire buruarekin erabiliko nuke. Ez gainera, behin egon ahotsa hobeto nukenean, niri etxean santzidaten ez dugu diskozikin batekin saltzen ahots honorekin. Eraz trikimailu bada, marketing trikimailu bada. Ze horrela, nire disko bat entzuten duen norbait oso pozik sentitzen da, entzuten dut, esaten du, nik honek baina asko zero beto abesten dut. Eta hori sentipen oso ederra da. Musikari zeguna Joakini eta niri nik uste dut ondorio badela eta ez helburu bat gehiago Joakinekin. Gu ez ginen musikan hasi gauza handiak egiteko, hasi ginen lagunekin jotzeko eta parre egiteko eta bestiak egiteko. Eta nik uste dut gu konpromiso handia dugula bestiarekin, ze gu biak teknikoki ez gara abeslari honak. Beraz, saiatzen gara historioekin jendea laguntzea, baina ez genuen prentsaurreko batean eserita egoteko aspirazio hori. Baina eren esan duzuen beste gauza batean, bai, kointziditu egin du honekin, hau da, COVID-aren irteera horrekin guztiarekin eta egia esan, nik 3 bat urte eman dut eszenatoki bat erego gabe, eta ezer idatzi gabe, Leibak eta nik idatzi dugun lehen abestia filmakoa izan da, guzti argitara gabea. Eta zentzu horretan, Fernandok bai eskaini zigula modu zoragarri bat tristezia handi horretatik ateratzeko. Kaixo, nire galdera da zuzendariarentzat eta musikarientzat. Galdetu nahi dut ze jauzi dagoen musika eta zinearen artean. Pentsatzen du zuzendari gisa desberdina dela fikzioa egitea edo dokumental bat egitea musikarien inguruan eta musikarientzat ere pasatzea musikatik batean zinema proiektu baten sartzea, pentsatzen dut aldaketa handia izango dira, baina loturarik egongo da horren artean. Nik nire aldetik, egia da, nik fikzio gehiago egiten dut. Beraz, jadanik dokumental bat egitea ez bakarrik musikari buruz. Ni asko gustatzen zait, saiatzen naiz, 2 fikzio filma egin ondoren, beti nahi du dokumentalen bat egin, beti aurkitzen du zerbait interesgarria lantzeko. Asko gustatzen zait hori egitea, ze 2 arrazoirengatik pertsonalki oso aberasgarria delako,
batean zaude zureak ez diren munduetan sartutan, Joaquinekin kamerino batean segundu batzu lehenago abesteratera aurretik. Plazer hori fikzio zuzendari gisa ezinezkoa da, sarbide hori. Hori da alde bat. Eta uste dut, niri oso ondo doaki dela, fikzio egiten duzunean dena oso blokeatuta egoten da, badakizu nola hasi nola bukatuko den, nola izango den prozesua, lan prozesua nahiko kartesiarra da, batzutan aspergarria da. Beraz, dokumentar batean sartzea onerakoa bezala oso desberdina da, zinik oso ondo ulertu nuen. Beste parte horretaz libratu behar genuela, nik egokitu edo moldatu behar nuela, haien abesteko modura, Joaquinekin konturatu nintzen hasieratik, ezin dio dela plan bat eman eta ez zidalako jaramonik egingo. Naiz eta saiatu ez zidan kasurik egingo. Eta hasiera lehen egunean xok txiki bat izan zen, eta gero hau izan zen miraria ez ni sartzea dinamika horretan, kaos atsegin horretan, bere entseguetan, eta hor segi, eta une batetik aurrera ordena ematea, eta kontakizun moduan erakutsi ahal izateko, baina hori da aldetik interesagarriena niretzat, dinamika horretan sartu berria delako, eta gero formaman. Kaixo, bai, eta niretzat, dokumentalean esaten dudan bezala, txantxa bat eta grazia handiet egin dio Fernandori. Gomendatu egin, gogorazi egin dit, onantz gentozela, nik esaten diot. Aizu, nik arrakasta izan dut mikrosurkoan, oain zeluloidean ere arrakasta izan nahi dut. Ez, niretzat ez dago arazorik, ze lehen esan dudanaren arabera, laguna gara aspalditik. Eta konfiantza osoa dut berarengan, eta gainera bera onena da, aurten frogatu duen bezala. Eta nik egin nuelen gauza izan zen esatea, enuela jadanik giltza berinun sartzeko, eta laburtuz, hau da ni kaka egiten harrapatzea, eta hori egin du. Beraz, ez dago ezer geografikoa, ez da dokumental bat, artista bat loriatzeko, baizik eta bizitza zati bat da, abeslari baten bizitza zati bat, eta besterik ez. Eta uste dut hori ere eskertu egiten duela ikusi duen jendeak. Bai, hori da, hasieratik Mexikon grabatzen eginean, hotelean ateratzen zuten giltzak, txartelare ematen zioten, zu sartu nahi duzunean, lotan balimanago sartu nahi duzunean. Eta horrek konfiantza handi ematen dizu, eta erantzukizuna ere bai. Niretzat kontua zen, une orotan han egon, une askotan egon, gogoetak izan, elkarrezketak izan Joaquinekin batera, eta niretzat ja atsegin handia zen pribatu izatea, dokumentar honekin nahi nuen privilegio hori, elkarrezketa horien privilegioa publikoaren partekatu. Aukera hori ez bazuten. Eta une bizi askotan, berarekin egon filmean bezala, ondo ulertzen dugun, nolakoa da jendean, nola erreakzionatzen duzun une zail batean, adibidez, dokumentareko aguas kalentiziko gaua bezala, nola kudeatzen duzu hain une zaila eta gero ateratzen da, eta 8.000 lagunen aurrean abesten duen. Hori kontatuta hobeto ulertzen da, nolakoa den beren hortasuna. Beste guztiarekin batera, baina ni beti alegin du nintzen horrela izan zedila. Dokumental testimonial bat, jende batek iritzia ematen bere musikari buruz, egoera biziak ikusteko zer gertatzen den, nola erreakzionatzen duen. Kaixo hemenago, zorionak, dokumental zoragarria da, Mariak deitu dit eta sarrera batzuk zordizkidazu ezenik We Think Centerreko kontzertuan egon nintzen eta ez dizkiate bueltatu. Ez dugu dirua bueltatu, 2 sarrera eta Mariak argauean 2 butaka dituzu. Ez nik nahi dut abesten ikusi.
Serratekin. Eta zorionak, ze dokumentala batek espero baina askoz ere gehiago da. Eta pixka bat tonua hitz egitean nahiko nuke. Ze tonuak definitzen du nola pentsatzen zenuen Fernando eta Joaquin, ea kezkatzen zintuen zerbait tonutik. Eta Boyeroren dokumentala adibidez. Eta zuek zaleak dituzue, baina ere kontra dituzuenak, eta pentsatzen dut, ea zeintzen tonuaren ideia dokumentala egiterakoan. Hau da, ez bai nahi zenuen behar bada zerbait gaizki txarrak eta Joaquini buruz. Ni tonua, bueno, nik uste dut bi kontra zeuden bi zeudela. Baina dokumentarek ustean konbertitu egingo dira. Ez. Horrelako lan bat egiten duzunean eta hainbeste denboran eta aurren hurbiletik tonua bakarrik etortzen da, esango nuke. Hau da, egoerak ekartzen du eta berak partekatzen duzun gauzekin. Hau da, modu naturalean gertatzen da, ez dago aldez aurreko planik hau saiestuko dut edo bestea. Hau da, irudi bat eman nahi dut, gaina akatsa handia izango litzateke. Beraz, lehen esan dudan bezala, ideia izango litzateke nik ezagutzen ditudan persona, Joaquin ezagutzen dut, orduak partekatu dituzunean, hitz egiten, ikuslearekin partekatzea. Beraz, filma elkarrizketa bada nirekin, baina nik ikusleari erakutsi egiten diot eta berak gozatu egin behar du horretaz. Beraz, tonua hori da. Eta egia da, hori nolabait azken forma batera eramaterakoan, egia da, zu alegitzen zarela filmak zure esperientzia eslatzen, eta hor dago. Hau da, adibidez, humoresena, batzuetan badira gauza batzu Joaquine kontatzen dituena, sakontasuna dutenak, baina arintasuna ere. Hau da, zerbait ematen duenean solemnea dela, Joaquinek guztiz hautsi egiten du, txantxa bat egiten dizu, eta barreara egiten dizu. Nik hori nahi nuen, hori erakutsi nahi nuen, nire ustez berak duen hori. Eta edertasun modu bat zenik horrela jasotzen dut beraren gandik, eta hori nahi nuen transmititu. Nik uste dut nola kontatzen duen, zer dagoen bere munduan, bera bada hori da tonutik gertuen dagoena. Niri iruditzen zait, artistak, edozin artetako artistak oso serio hartu behar duela idazten duena, pintatzen duena edo grabatzen duena publikoari errespetua dio, baina ez du bere burua serio hartu behar inondik inora ere. Hori da edozein abentura artistikoren helburua eta solemnitatea eta ihes egin dugu horretatik beti. Beti denik. Kaixo, hemen ezkerreta, Joaquin, hau zuretza da hemen. Dokumentalaren momentu batean, uste dut madarikatu egiten duzula mugikor bakoitzean kamera bat jarri zuen pertsona. Eta ez, egia esan, nik madarikatzen dudana da kamara du mugikorraren asmatzailea. Are gehiago eskatzen diot, heriotza zigorra eskatzen dut beretzat. Baina hor gogoratzen nintzen Woody Allen ez. Nola da film hori The Contracting, hor azkenean infernura doa, eta bere adiskide batekin topo egiten du, eta esaten dio, zer egiten duzu hemen? Zu senar zintzua zine, langilea, aita zoragarria eta berak esaten du. Nik metakrilatoa asmatu nuen. Hori da mugikorrak asmatu zituena bezala. Galdera da, Fernando kontatu denean zu izan zinela harengana joan zena proposamenarekin dokumentala egiteko zerk eraman zintuen planteatzera, kamera mordoa izatea urteetan zehar zure ondoan. Eta, ni gogoratzen naiz lehen urteetan, nik enekiela hori dokumental batean bukatuko zenik uste dut Fernandok ere etzekiela eta bera etortzen zen kamera bakar batekin. Inoiz ez da izan talde oso bat nire atzetik bidaietan eta filmatzen edo noizbait baina oso gutxitan izan da hori, ez? Inondik inora ere. Eguneroko bizitza egin nezaken eta gainera ahaztu kamera bat zegoela inguruan.
Bai, ekipoa oso harina izan zen, bueno, askotan ni bakarren nintzen, mikroa jartzen, inoiz nire bizitzan egin ez duena, eta gero erregutuz hori ondo entzuteko, eta gero talde basartu zen, baina beti oso txikia. Mexikoko filmatzetan eta berrikiagoetan ere bai, beti oso talde txikia alek eta gutxien tartekatzeko egoeraren dinamika berezkoa. Joakinekin lan egitea ere bikaina da, zoragarria da. Ze abesti bat eztabaidatzen ari denean, edo ahaztu egiten zaio hau, hain sartuta dago egiten ari den horretan, edo pasatzen ari den horretan, egoera komplikatuetan, ze bosta jola zaiola gu egotean, ez eta gutxi izan, gu 3. Hori da modua, lan egiteko modua. Kaixo, hemen izkinean ebai. Fernandori galdetu nahi dio, ze ez da egiten duelen dokumentala, aurreko dokumentalean, politika distribuzionetan kamera desagertu egiten zen, ematen zuen kamerarik ez zegoela. Eta nola lortzen duzu hori, eta are zailagoa da Podemosen edo Sabinean dokumental bat filmatzea, eta Joaquin Sabineri galdetzea ze gertatuko den azken abesti horrekin, amaieran agertzen den horrekin. Bueno, niri dagokidean aldetik, nola lortzen dudan, ez dakit. Ni asko ikusten zait eta oso zaila zaite ezkutatzea. Une batzutan, Jose Tomas filmatzen ari nintzela, toreatzen hasi hortik, momentu horretan, ez askotan, baina batzutan sentitzen zera intruso bat, ez? Arrotz bat, batez ere 2 metro neurtzen duzuna, saiatzen nintzen nire kameratzean eskutatzen, baina ezin nuen. Ni eta peratzailea lerrokatuta geunden. Eta hemen gauza bera gertatzen zen. Zer ikusia du esan nahi nuen horrekin, bera kontzentratuta zegoen, gertatzea zegoen horrekin, beretzat larriago zen horrekin, eta beti horrela. Podemoseko dokumentara ere pixkat horrela izan zen. Hau da, lankideri esan dio dena, oandera gutxi. Zu bere lanean oso sartuta zauden jendearekin zaudenean, ze Podemoseko denbora guztian zauden eztabaidan, zerbait komplikatu egiten, eta eztabaidatzen gertatzen zen gauzen pasioagatik, Benjamin Pradok santzuna, ni eta zaztu ziren, bueno, hemen 30 atera horretik, nik ez zabete guztia garbatzen nintzen, baina nite zaztu ziren. Beraz, hori Richard Wick esaten zuen, ez? Hartu norbait dokumentalarentzat, bere lan azosuk eskatuta dagoen norbait. Hori, eta horrela zuta zaztuko dira. Eta gero urteekin ikasi egiten duzu, gauzak egiten, haietan esartzeko, egin nahi duzunean izan ezik. Bai dago ere parte hartze hori. Eta gero abestia, jadanik ikusita genuen, kopiaren bat, nahiko hurbiltzen zitzaiona amaiera horri, eta Leiva, abesti horren akulua izan zena, erabaki genuen Fernando kopari bat oso handia egiten zigula, eta merezi zuela guk ari ere bat egitea. Eta ze pentsatu genuen egitea, ze 2 egunetan sortu zen, abesti bat egitea pentsatu genuen, argitara gabea, berria, inork entzun gabea, eta dokumentalaren oso antzekoa izatea. Eta hori egin genuen, eta Leibak asko bultzatu zuen. Letra nirea da, baina musika Leibarena. Zer moduz, Joaquin, arratsaldeon? Umbralek esaten zuen, etorren ez nire liburuaz hitz egitea, baina nik galdetu egin behar zutea film hau den bira baten, laster ingozun bira baten hasiera, batez ere telebistako Argentinako telebistako lankidek esan didate, ia horrela izango den. Eta jakin nahi zuten, nire lankide hauek, Argentinan egongo zaren. Eta Argentinan baditugu datak, baina nik ez ditut hemen. Ez dagoelako nire, baina bai, hasiko gara otsaila amaieran. Amerikatik, gero Espainiara, eta gero itzuliko gara Amerikara. Hori segurua da. Beraz, sinatzen ari gara jadanik kontzertu konkretu jakin batzuk. Bueno, aukeraz baliatzen ez musu handi bat pasatzeko Andreu Martin idazlearen aldetik. Hemendik.
Galdetu nahi diot Fernandori eta pentsatzen dut batek olako dokumental batek nahi duenean argi zuela ze profil erakutsi nahi zuen. Galdetu nahi zu gidoiaren ze zati zegoen irekita eta baita ere zerk harritu zaitu Joaquin Sabinari buruz. Hau da, ez dakit kakagitearen eszena hori baote dagoen, baina dokumentalean dago berba da zerbait, eta hemen gaudenez, Joaquini galdetzea orain ikusi duzunez Fernando nolak lan egiten duen hurbiletik, zer harritu zaitu? Bueno, ni Fernandorengatik adiskidetasun handia dut, oso sakona, eta gainera mirespen handia dut, joan den urtean 6 Goya jaso zituenean nik ospatu nuen nire anaiarien izan baliote bezala. Eta dokumentalarekin handitu besterik ez da egin nire miresmena. Nola zen galdera, barkatu? Zer gidoiarena, bai. Ia harritu zaituen zerbait Joaquin Sabina zain ondo ezagutu ondoren. Eta ekimenari buruz ez, eta gidoiari buruz, hau da, ze zati zegoen irekia, fikziora irekia. Irekia kasu honetan, eta lehen pixkat esan dut dena, ez zegoen irekita. Nik ez dut inoiz hain lan ireki bat egin. Hain gogoz aurkitzen genua jasotzeko, eta gero bai egontzen momentu bat, ordenatzekua. Eta horrela zen, baina noiz bete esan dut, dokumental honen ekimena, ez bakarrik nirea, nik grabatzen hasi nintzen, Joaquinek ben esan zidalako. Benjaminekin noa letra batzuk ez abetatzera disko baterako, bazatoz, kamerarekin, kamerare gabe, nahizun bezala hori duela 13 urte. Eta, bueno, noski, autore gonitzen Benjaminekin, kamera hori eraman nuen, eta hasi nintzen grabatzen hasieran. Bueno, modu okasionalagoan, ulertuz momentu batzuk interesgarriagoak izango direla edo lagunduko dutela hobeto azaltzen. Gero, eta egia da lehen urrats horiek, gidoia zen, ez egola gidoirik, irekia zen, eta une jakin batetek aurrera duela 3 urte oso kontziente grabatu dugun guztiaz, hasi nintzen konturatzen zer behar nuen kontakizun hori amaitzeko gidoi lana hor hasi zen. Eta gero muntaia aretoan, hau da, dokumentala gehien bat hor egin zen. Eta zentzu horretan, hemen dago muntatzailea, eta berak eta Clara ezakit dagoen, baina beraiek eri esker filma da dena. Beraiek dira muntatzaileak. Eta hori izan zen bidaia. Eta zer karritu ninduen? Asko ezagutzen genuen elkar dagoeneko, baina gauza asko pensatzen dut. Asko eskertu nuen eta asko gozatu nuen errestasun horretaz, ez? Joaquin hain lasai ikusteaz, eroso, privilegio bazen, baina bazegoen bere izatetik parte bat horrerez, lasai zegoela, baina baita ere bertutekin eta baita ere akatsekin eta konforme egotea eta lasitasun horretatik inpostatu gabe, ez saldu gabe. Eta horrek harritzen hau ez delako ohikoa. Askotan jendeak kontatzen dizu, ustez zuk entzun nahi duzuna edo publikoak ustez entzun nahi duena, eta etzen horrela, inondik inora ere. Uste dut ez dela bi elkarrezketa minutu egon, impostura oinarrituta. Eta hori, opari bada. Nik ere aprobetxatu nahi nuke, ari garen ez dokumental baten zailtasunaz, azken urteetan, eta behar bada Patriziak edo Franziskok zerbait esan nahi dute zentzu horretan. Lan zaila izango zen, ekoizpenetik. Gu aguantatzea bai. Hemen detraktore bakarrak 3 ekoizleak gara denboraren eta aurrekontuen atzatik genbiltzenak. Joakinek esan duen bezala, adiskideen arteko proiektua izatean, desberdina da, emaitza organikoa da, eta hazkunde handiagoa izan zen, eta egia esan atsekin handia izan zen. Patriziarekin, Sergirekin lan egitea, Ricardo Bazkiderekin eta haiekin lan egitea. Hau da, gu oso harro sentitzen gara lan hau ekoitzi ahal izanaz. Eta pazientzia ere, nik uste du dokumental honen gakoa pazientzia izan dela, ez dugula preserik izan bukatzeko, mantzaiora behar zuen denbora,
eta bagenekien amaituko zela eta iritsiko zela unea. Eta iritsi da hemen dago. Baina ez zitzaidan gaizki iruditzen, hau da, helburua hori da. Bai. Zalantzagune hori asko koki genuen ze prozesua oso luzea da urteetan zehar. Eta gainera, horietako pertsona batzuk, nire kasuan bezala, nik duela 4 urte sartu nintzen proiektu honetan, eta esan zidaten lehenengo gauza izan zen, oen pasa dizu utxe da, baina gogoratzen dut kariñoz, esan nuen proiektu ezinezkoa da egitea. Eta asko eskertu behar dut hitzoiek ze motibatu egin ninuten are gehiago horretan sakontzeko. Eta egia esan, esperientzia aparta izan da, lujo bat izan da, artista hauekin guztiekin lan egitea. Eta hor, badagoela omenaldi bat bizitzari, Joakin egiten diona, eta betirako geldituko dena. Eta benetan ez dakit obra ere deitu. Obra, ikusentzunezko obra. En fin, beraz, proiektu zeragarria izan da, poza gundia emango diguna, eta denok gozatuko diguna mundu osan. Ni asko poztu nau. Azken hitzak, Fernandoren azken hitzak hartu nahi ditut orain, beste galderarekin batera. Joakin, lehen urtetako inkontzientzia hori nola bihurtu da, 70ko inkontzientzia. Hori benetan ze pasatzen zen zure burutik, Fernando, bere kameraekin joaten zenean, bere trastoekin joaten zenean, eta zu hor gelditzen zinean esanez. Ni Fernandori kontatu diodan guztia erregistratua dago. 70ko inkontzientzia hori nola eramaten da. Fernandori ere kontatzen diot eta uste dut filman dagoela. Nik sensazioa dut, zure galderari erantzunez, ze pasa naizela nera bezarotik, zahartzarora, helduaroa inundik ukitu gabe. Eta bai, sensazio hori daukat. Ederki azken galdera, mesedez, bai, kaixo, ni naiz, hemen, Joakin, nik galdetu nahi nizuke, lehen esan duzu azken abestia, dokumentareko azken abestia da Leibarekin egin duzun lehenengoa, horrek esan nahi du gehiago egongo direla. Leibarekin gehiago egin ditut, baina hau da egiten dugun lehena, lo niego todo diskoaren ondoren. Eta ez da bakarrik gehiago egongo direla, baizik eta berriz ere Gabonetan aterako dudan disko baten ekoizlea esana. Beraz, prozesu hau disko horretatik, lo niego todo horretatik, anai bat gehiago daukat nire klubean. Beraz, ulertzen dut, iragarri duzun bira hori izango dela disko berri hori aurkezteko? Bai, ni ez naiz, ez dut birarik egiten ez badut abesti berririk. Beraz, ez dut lata hori emango dena abestekua, baina bai, lauzpabost abesti berriak abestu berri ditut, bestela nien naiz motibatzen bira, ez okat motivaziorik bira bat egiteko. Beraz, sentitzen dut, baina hau da filmaren izenburua, eta asko sentitzen dugu, baina bukatu behar dugu. Prentsaurrekoa txalo bero bat taldearentzat. Gracias a todos.